Bakite kareta hau, kasi iratiren trailerra baina hobea dela, baina tira, goazen berreskuratzera trailerra zergatik berelakoan irati zinemaretoak sutan jartzeko prest etorko delako ez errementari bezain beste, txiste txar batzen, baina badator. Aitak egin beharra bete du, buentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitz eman egidak. Utiko, ular sendoa beharko du, Ibar jaun izaiteko. Eko gazte ezin dateke Ibar jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Lusa, haren gatik zenbaiteko horreinu dituzte sinesten elemele paganoak. Bada itzulo sakon bat oijanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, iratik. Norbaitek azken atxamatu. Ez dut ipuinetan sinesten. Ahantzien izena eta ezen oiz berriz aipa. Wow. Eta bai, inor ez da harritu, goia sarietatik esku txik itzuli izanagatik, gehiegizkoa zelako, bereentzako, hauetzen konpunduko irati izena jarrita garbi dago, baina gauza bat jakin nahi dugu, zer gertatu zitzaion Izaskun Urkixo Alixori irati filman. Ze badakigu latza izan dela. Ze moduz daukazu txorkatila Izaskun? Jo, efectivamente, rodaketa amaitu, baina bi aste lehenago, ja Loharreko gazteluan rodaketa amaituta, ja kobazuloetara gindoa zela, eta hau jaso behar dugu, baina itxoin, ez da jaso behar hori lasaitani, baina jasoko ez. Hor nintzen toldo bat jasotzea eta, sin más, erori nintzen, kriston aberia, orkati japurtu nun, eta nintzen 6 hilabete, bajan, gaizki, bai. Beste aberia hundirik ere izan zenuten, Jori Itzapaulaza ere ez da aurkezpen estreinuetan izan, Goya sarietan ere ez, baina pantailaldian ikusi dugu, Goya sarietan badagoelako atal bat, espazio ezberdinetan lanean aritu diren horiek, joan badira ere, hortxe ikusi genituelako, izan da lantaldeko kide garrantzitsu bat, ezta? Bai, Jori izan zen produkzio taldean paper importante bat eukin zuen, eta bueno, han egin zuen bere lana oso ongi, eta gero, bizitzak hola jokatu du, eta ez dago gure artean, baina, bueno, egin batean badago, así que ora gertu zen ere Goya sarietan, pantailan, bai. Izan ere, izugarrizko lana daukate zinegilez ari garenean, lantalde izugarriz ari garelako, eta aipatu du lehen Izaskune kasi udalekuetako kudeaketak egin beharra daude. Eta horreko izpen arduradunek izugarrizko aportazio egiten dute, bakoitza bere tokien egoteko, ez falta izateko ezer, ze ordu luzeak izaten dira, eta txorkatila hausteaz aparte, izugarrizko katarroak harrapatzeko arrisku ere izaten delako, eta ahalegina zentzu zabalenean, hizkuntzaren lanketan, jantzitegian, ikaragarrizko ikerketa arkeohistoriko dena delakoa. Esan dizuegu, haunditxo geratu zaiola akaso Goiari, ez dut txiste txarrik egingo dakizue, eta aizue, errementari aipatu gabe ez dugu utzi nahi. Ni bereziki unkituta gatu nintzen, errementari ikusi nuenean, eta alaxe pentsatu nuen, norrote da? Arte zuzendaria hemen, errementariaren etxeko esian halako alde hemendik bat ikusi nuenean. Galdetzerik bai zerek ekar zaitun, ergoion honetara? Alfredo Ortiz nozue, Diputazioko komisarioa. Kontu bat ikertzen ari naiz. Nola heldu naiteke errementeriara?
Garbitokira heltzean hartu egizu, eskerretara duen bidea. Gero segi errekari, basoan ondotik. Baina asti ibili. Toki hartan deabroa bizi. Usu eduka. Errementariak usu eduka. Eta deabroa erean son. Eta saria ere jaso zuen Izaskunek, eta uste dugu Eneko Sagardoi kasi torturatzeagatik horre sartu hartzuelako, ez da gizumat ordutako kristoa, bere ahotsean gainera mingarria zen zerbait, aktore hauek badakizu buru belarri sartzen direla, inoiz hobekiago ezingo genuke esan, baina aizue, zer den saria ere gaina jaso zuen Izaskunek. Y el premio de la crítica, la industria del cine al mejor director artístico, es para Izaskun Urquijo por Errementari, El Herrero y el Diablo. Bueno, kasu honetan Izaskun irati Errementari batekin aukera gehiago, ezta? Saria jasotzeko edo nola dijo. Ez dakigu. Baina lehen esaten zenuen Eneko Sagardoi torturatu, egia da sartu genuela Errementarin kaiola horretan, eta eskatzen zialan mesedez kandauarekin ez iztea, zeberak zeukan klaustrofobia, eta benetan nolako gauza gertatzen dira momentuan. Eske, oso lanbide zaila da, eta, klaro, ekarren egin izuen beste kontutxo bat, bai, zer pasatzen da filma bat egiten ari garenean? Ze puntutaraino iritsi daiteke gure Izaskun Urquijo alijo, eta hau erakutsi nahi dizuet, zehazki making of batean zer gertatzen ote den. Yo al final estaba 13 horas, pero para mí era hasta que el cuerpo aguantase. Izaskun, zein da, ze pasatzen da, ze puntutaraino, hau da, Paulek Muñoko txak kontzertu horietan, ez, gaztetxean zu txanda egiten eta bestea barraren bestaldetik Izaskun bizirik ez gara bizirik atera. Bai, hau da, buruak klik bat egiten zu, porque, Paulek egiten dizu, Paulek edo beste zuzendari beren batek, ez? Seduzitzen zaitu bere historiarekin, orduan, enkandilatzen zaitu eta hor sartzen zara bere fantasian. Baina, de repente, fantasia hori ja, rodatu behar dezunean egiten da, como... Hazen zara, como, surgatzen hasten dizu ja dana, osea, fisikoa, mentala, emozionala dena. Bai. Eta geratzen zara, como, una momia, bai. Eta ja, azkenean egin nahi dezu pixkat, pan, ez? Como, hau amaitu dadila, mesedez, lazule beltzonetatik atera nahi dut, ez? Hori, bai, hola. Ederki, baina izue, momentu gozoagoak ere bizi izan dituzte, eta oraindik ere badatozenak gogora ekarriko izugulako, lehen ondo esan dizugun bezalaxe, honezkero irati zinema-aretoetara badator, naruak sarrera bat erosi du esan du gonbidatu egin dutela, baina prestrenoan ere egoteko asmoa badauka, baina guk beste prestreno bat ekarri dizuegu, ebazen arabara. Txotxokaraia, ze pasatzen da Trebiñu jele. Kontu bat ikertzen ari naiz. Nola heldu naiteke Errementeriara? Garbitokira heltzean hartu egizu, eskerretara duen bidea. Gero segi errekari, basoan ondotik. Baina asti ibili. Toki hartan deabroa bizi.
2 urteren ondoren txontz denboraldiari hasiera eman diote neurri murriztailerik gabe azkartzako. Trebiño sagardotegia anfitroia izan da, eta Arabako Fruituzain eta Sagardogile elkarteak keinu bat egin dio zinemari eta kulturari. Paul Urkijo... Orduritasunez, pixkat lotxa pixkat batekin, ze azkenean, bueno, ni hemen naiz inor. Zuzendariak adierazi duenez, ore bat izan da Arabako txotx denboraldiari hasiera ematea. Ore bat, ez, plazer handiarekin. Ze, bueno, ni sagardosale handia naiz, konbitea jasotzea sekulako zirrara egin zidan. Tradiziotik eta euskaratik eta herritik jaso dudana partekatu egiten dut zinemaren bitartez, sagardotegietan nero lan egiten duen jendeak tradiziotik eskaintzen digun esperientzia izugarri eta eder hau hauen arteko besarkada. Txotx, garaia Araban, Trebiñu gel, Izaskun Urkijo alijo, hau ETB-en seguro ez dizutela eskaini, 11ak badakizu lehen naipatu dizugu, ez? ETB koktela eta guk afterra. Tira, ze moduz joan da, Arabako txotx garaia askok ziur ezagutu eretzen dutela egiten. Egunotan Edurne Azkarate ere entzun dugu, Arabar euskaldun berri edo euskaldun hori aldarrikatzen, privilegioak, ez privilegioak, Arabarrak eta Nafarrak iraultza egiteko prest basatozte, Errementari, Irati, hurrengoa zer izango da, Gasteizko parlamentua? Ze asmo daukatzu? Ez dakit, baina sagardotegian olako, harrera bat eukitzea, egia izan zen oso polita, kriston maitasunarekin hartu genuen, ni jo nintzen laguntzeko, Paul Jomartzen bakarrik, eta jo ginen Gorkatani, Gorka da Euskara coacha, Euskarara itzuli duena gidoia eta Euskara polizia, esaten duguna, rodajetan, ez bera ibili behar da hortan. Orduan, sagardotegian oso gustora on ginen, eta de hecho gero bertxotan eta bar, oso xelebra izan zen, ze bertxo asko gero juten zian, nere gana, ia izango da mikromachismo hau, hemen lan egiten duena Izaskunda eta sariak eramaten dira Paul, eta izan zen ni hola, Paul plan, bai, bueno, honen kontra jun, izan zen nahiko xelebre eta polita. Bueno, tanden bat egiten duzuela zalantzarik ez daukagu, gainerako beste bi nahi arrebak ez ditugu ezagutzen, baina nahi izan ezkero etorkizunean Euskal Herriko Zinema Akademia sor dezakezue, Agro Zinema eta danalako aintzat hartuta, plazer bat Ekil doktorearen tarte honetan ere, Izaskun Urkijo alijo edo Urkixo alixo geurean izateagatik. Plazer bat, eskerrik asko.